dator, Baionan jaioa, Bordelen hasia, eta oin Asparnen bizi dena, berak kontatuko digu pixka bat, ba, ikuspuntu hori ez, Laborantza Ganbaratik dator, Euskal Herriko Laborantza Ganbaratik, eta ba, berak bere horren historia eta proposamenak karriko dizkigu, ordan bere itzaldia izango da, lurraldetasunaren erakundetzea, ez, ordan, uste dut, oso ondo lotuta dagoela horreko azken hausnarketarekin. Lehenik mire esker, antolatzaileri, gomita luzaturik eta nahiko azkar baia eman ginuen. Gauza hainit zentzun dugu goizuntan. Nik nire orkezpena izanen da gehiago Euskal Herriko Laborantza Ganbara zer den, zergaitik egin zen. Eta horrenak pasa ditzazket hemen, nautarazu bat, orduari antzia dut, mesedez abisatu eta 5 minutu falta direrik. Eta saiatuko naiz lotura batzuk egiten goizuntan entzun ditugun gauza batzuekin. Beraz, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak istante 19 urte ospatuko ditu. Baina uste dut guti ezagutua dela hemen hegoaldean eta bere oinarriak zer diren balio duela pixka bat aipatzea. Bada bi mende pasa Ipar Euskal Herriak galdatzen dituela bere lurralderako eta bere instituzione propioak. Enaiz historian aditu bat, baina irautza frantsesa gertatzen delarik, orduko Lapurdiko irautzale frantses horiek galdatu zuten egin ezagun departamentu bat hemen Ipar Euskal Herrian, ez gira auzoak bezala mintzatzen hizkuntzaz, ez dugu horiek bezala funtzionatzen, eta otoi egin ezagun hemen Ipar Euskal Herriko eta departamentu bat, badakigu erantzuna zer izan zen. Batera deitzen den eta deitu izan den luzaz ogoita mar urte inguruz eta plataforma batek gauza asko galdatzen zituen, gauza garrantzitsu lau galdatzen zituen. Euskararen koofizialtasuna, ezaguna da erantzuna nipadioz, frantsesez erranik. Laborantza Ganbara ofizial bat. Enez hartuko zer den Laborantza Ganbara ofizial bat, da komertzio ganbara bat bezala, hauteskunden ondorioz erabakitzen dira hor nor izango den nausi, nunbait, parlamentu bat bezala da, nahiz gozute, laborantza gaiak tratatzeko. Ez ez. Unibertsitate bat, Baionan, lekukoa erabaki prokuruak hartzeko gaitasunarekin. Ez ez. Eta instituzione bat, mirakuru bat gertatu da 2017an, estatu frantsesak, proposatzen du bere lege aldaketa baten barnean hiri elkargoa handi bat sortzea iparraldeko herri guztiek osaturik, eta hori gertatzen da 2017an. Baina ikusten zuten bezala, lau aldarrikapen horitarik bat onartzen du eta onartu, etzen hori galdatua zena, baina pixka bat pauso bat amaiten du estatuak hori buruz. Kontatzen dut hau zeren Euskal Herriko Laborantza Ganbararen sortzean baditu ondorioak honek. Bigarren gaia, eta da debate bat, azkenean, zer laborantza mota nahi dugu. Pixka bat interesatzen bazirezte eta tristea hortaz okupatzen ezten, ez pertsona, bezik jendarte bat, zer jaten dut, nola ekoitzia dau, nundik ekartzen dut, eta ze ondorio ditu, nik egungo ziz, aberatsa bainiz, hiru aldiz jaten baitut, gaur laugarren aldiz bat ezin dugu, goizuntan, behar bada. Ez baina ez aurduratzen zer jaten dutan, arazo bat badut, gure ikus molde hori da. Badakizute, seguraski, guk jaten dugun gehiena laborantza industrial batek ekoizten duela. Laborantza industriala da, azken hamarkada luzeetan, izugarri garatu dena herrialde aberatsetan Europan, diru publikoarekin, baina beste leku batzutan ere bai, hala nola Ipar Ameriketan eta abar. Sekulako arazoa sortzen ditu laborantza industrial modelo honek. Izan dadin ingurumen arloan, nitratuak lehen aipatu dira hemen, gauza asko ez ditut berriz errepikatuko, ekonomia arloan, askida begiratzea zunbat langile, zunbat laborari gelditzen den, gure lurraldean, gerota gutiago, sozial arloan erna edu, zer pizu badu laborari batek, zer arrotasun badu edo ez du, beru ofizioaz jendartean, eta beste. Azkenean, laborantza industrial horrek ez ditu asetzen gure beharrak, edo
eraen duzute berra da, bai, nik ez dut goserik, asetzen hau fizikoki, baina beste arloa nitzetan ez ditu asetzen gure beharrak. Gure berriz itzultzeko Ipar Euskal Herriko egoerarat, Laborantza Ganbara ofizial hortan beti irabazten du departamentu mailako bozkak baitira eta Laborantza Industrialaren sindikatuak, eta uste dut estrategikoki sindikatu horrek ez duela ulertu gauza bat. Eta da, Ipar Euskal Herrian ez dut gehiengorik, baina egiten dut gehiengoa osoa banu bezala, eta beraz, minoria ez den majoria Ipar Euskal Herrikoa zango piratzen dut minoria baliz bezala. Horren ondorioak izan dira gauza asko. Bat izan da 2004an ELB sortzen dutela lehen beste sindikatu hortan ziren laborari multzo batek, ene sartuko eta detailetan, salbu galdera bali madira. Eta ELB-ek azken hamarkada luze horietan zer egin du, lortu du azkenian laborarien gehiengoa biltzea bere laborantza ereduaren inguruan, alde batetik, eta uste dut oso garrantzitsua dela, lortu du konexio bat, aipatzen genituen konexioak inguramenarekin, edo naturarekin, horre bate asko daude, zerren konexione hori, baina lortu du ELB-ek laborari sindikatu batek konexionea iparraldeko jendartarekin. Ez dut ezagutzen nik laboraririk Ipar Euskal Herrian, eta galdatu dut, zuk hemen emaiten zira ezagutzen ez dituzu jende batzuetan, jende batzuen artean eta kafe baten inguruan ofizioa galdatzen badizute, erraiten duzu laboraria zirela, arroz zira hortaz edo ez. Ez dut ezagutzen inor, erran dauta nik, ez nik nahiago dut ez aipatu nire ofizioa, zerean hasiko zaizkit, purina dela edo pestizida direla eta jendea ene kontra mintzatzen, ez dut hori jasan nahi. Egiten duzute 100 kilometro ipar alderat, eta seguraski egoalderat ere bai, hemen, Euskal Herrian, eta laborari askok ez du erranen zer ofizioa duen, ez baitu valorizatzen, edo pentsatzen baitu ingurukoek ez dutera valorizatzen. Enfin, urte asko pasatzen dira, eta 2003an, ELB-ek konsideratzen du, baduit aski indar metatua laborari munduan, hemen Ipar Euskal Herrian, eta jendartearekin konexione hori lorturik, eta estatu frantsesari hor dago bat botatzen diot. Eta hor dagoa zer da, urte bat emaiten dizut, egiten duzu Ipar Euskal Herrirako Laborantza Ganbara ofizial bat, eta ez baduzu egiten guk eginen dugu. ELB-ek badaki orduan, estatu frantsesak ez duela egingo. ELB batera plataformako kide da aspalditik, ELB-ek azkenean jendarte zibila antolatua den debate egunetan eta erakunde edo sasi erakunde, elkartetan hor dago, presente dago, beraz oso ezagutza fina du iparraldeko jendarteaz eta baita ere Pariseko eta ikusmoldeaz. Ez dute, biztanena, estatu frantseseko arduradunek onartzen, ultimatum hori edo hor dago hori gehiago, eta 2005an sortzen da Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Sortzen da eta estatuaren erantzuna auziak dira. Ez dakit zumat auzi, egiaran batzuk anekdotikoa dira, tribunal administratiboan ez dakit zer eta bar. Alare izan dira auzi batzuk anekdotikoak edo simbolikoak izan ez direnak. Eta izan dira elkartearen kontra direktuki, lehen auzia Baionan pasatu zen 2009an eta bigarren apauen dei egin baizuen estatuak Baionakoa galdurik 2010an. Zer zioten auzi horiek, zure izena, zure antolaketa eta zure helburuak hainbeste ite edo itxura dute edo antza eta Laborantza Ganbaral ofizial batena, nun edo zoin bezero edo zen laborari edo zen persona heldu bada Ainiza Moñoloserat, Euskal Herriko Laborantza Ganbararat, usteko du Laborantza Ganbara ofizialan dena eta hori izin da. Beste modde bat ez erranez, ertzaintzaren eta txapela maiten dut, banua hemen karrikara, ez dut bost minutaz iraunean ez baina ez ertzaina, eta lege batek debekatzen dit hori egitea. Piska bat, hori zen estatuaren atakea, eta atakea izan zen zergaitik, Ipar Euskal Herrian zerako. Beraz, Ipar Euskal Herrian gertatzen den, edo zor gauza Parisitik ikusita, pelirroso da, lanirroso da, errepublika utxiko da, eta hori denak, ismo, asko badira ismo, orain islamismoa aipatzen da, Frantziako estatuan, orduan ez, aipatzen ziren, terrorismo, independentismo, regionalismo, eta autonomismo, eta hori denak guzia. Beraz, zaku barnean sartzen dira ismo guzi horiek, hori estatuaren partetik,
eta bada baita ere laborantza industrialaren ikusmoldetik erronka bat egindako desegin behar dugu. Beste laborantza eredu bat garatzen eta nahi duten jende horiek ez ditugu utzi behar garatzen. Irabazten ditugu auzi guziak eta gomitatzen zaituztet, urtarrilaren 21ean Ainiza Moñolosera hurbiltzera gure egitura hortarat eta ospatuko ditugu 19 urteak. Nahi dut, bai, 5 minutu, hobe. Bon, gauza bat uste dut garrantzitsuena hau dela eta ekonomia gai batzuetan ari gela, Guk garatu nahi dugun laborantza, herriko jaditzen duguna, hemen agroekologia pixka bat entzuten dute izori, bada oinarrizko gauza bat. Eta da, ekoizteko faktoren partekatzea, banaketaren gaia. Guk erreiten dugu, arrazoen hainentzen gaitik, eta ez du denborari garatzeko, baina nahiago ditugu hiru etxalde tipi handi bat baino. Beraz, erraidu horrek oso konkretuki, lurra, faktore produzionen nagusia erikadura eta ekoizteko, berra partekatu laborari ahal bezain baten artean, hainitzen artean. Laborari etxalde tipiak baditugu eta ez handiak. Egituko naiz horietan, beste batzu bat dira, noski, baina ekoizteko faktoria dira diru publikoa. Laborantza Europa mailean bere oinarria da diru publikoa, PAC-arena. PAC, laborantza eta politika eman komun hori. Pentsamolde bat da, behar ditugu faktori produzioak bere ganatu, etxaldeak gerota gehiago handitu, eta diru publiko gehiago bildu. Hori ari da gertatzen, Frantziako estatuko eta lekuan izitan, eta hemen ere bai, bada joera bat, handitzea eta handitzea. Beraz, behar dira partikatu lurra, behar da partikatu diru publiko hori, eta behar da partikatu baitare merkatua. Etxemplu bat emaiteko. Ipar Euskal Herrian ekoizten dira 60 milioi pinta ardi esne. Etxalde batek, 1 milioi bat berak bakarrik egiten du. Aski da alako 60 etxalde, eta gure produzionea egina dago. Ba ez, guk hori ez dugu onartzen, mementuan badira 1200 laborari ardi esneekin bizi direnak, eta gu nahi dugu, 40 urte buruan, 1200 etxalde horiek bizirik segitzea, eta albada 1200 partez, 1500 edo askozaz gehiago izaitea. Beraz, ez dira zu gehiago utziko, ez da? Baina, erraiteko, uste dut, oinarri oso garrantzitsu bat, eta seguraski ekonomiaren munduan onartezina edo ulertezina dena, da nola laborantza sindikatu batek, laborantza mundu batek erraiten duen, behar gira lurralde batean hainitz izan, eta ekoizteko maneriri buruz lan egin. Baduta zerbait, bueno, bai, behar bada esplikatzeko nor ditut ni nagusi, ez dut erran, ni langile bat naiz, laborantzaren gambaran, nagusiak nor dituzten, ba, 30 bat jende. Eta hau, hemengo jendeak maiz ez du ulertzen, nora den posible hori. 30 jende horietan badira laborarien ordezkariak. Sindikatuen bozken arabera badakigu zunbat bozkatua den LB, zunbat bozkatua den beste sindikatua eta proposatzen dira inbestileko bakoitzari. LB bakarrik heldu da gure laborantza ganbararat, beraz ara. Mena hor ditugu baita ere gurekin erabakiak hartzeko, gogoetak egiteko, inguramenaz okupatzen diren horrezkariak, elkartet batzuetako horrezkariak, konsumitzaileetaz okupatzen diren elkartetako zerak, horrezkariak, langile sindikatuak, eta lurralde nola baserri ere moetako garapen elkartetako horrezkariak. Maiz galdatzen digute guri egoaldekoek, baina nola da posible ekologistekin zuek moldatzea? Ba, pentsatzen dugu beharrezkoa dela, bat, pentsatzen badugu ekologistak ez dute zertarako balio laborariek guk badakigu zertan on guretako eta beraz gure saltsa gure artera egiten dugu ekologista konsumitzaile gisa erosez atera gure produktua albizain mai garriztu eta puntu, hori pentsatzen badugu ez ditugu gukaren ekologistak, gure mainin gukaren, guk ez dugu hori pentsatzen. Iparraldean demografia zer egiten lehen eta abar, laborariak egin pizua da populazio aktiboan 4.5 guti gora bera pixka da gehiago, 5 gutixako. 1985 ez da laboraria. Beharrezkoa dira jende horiek gurekin mainin guruan. Beharrezkoa nahi ditugu, ez ditugu kanporat zarri nahi, alderantziz nahi ditugu gurekin inguruan. Aipa ditzagun zer nahi duzute jan, nola nahi duzute ekoitzia izan dadin, eta arazoak
pila bat baitira arazoak, klima aldaketa da bat, hori gabe beste asko badira, nola konpontzen ditugun elgarrekin. Azkenean hori da Euskal Herriko Laborantza Ganbararen antolaketa eta helburuak eta abar, eta hori segitu nahi dugu izaten. Horrekin bukatuko dut. Zuek ekonomilariak izanez asko maite duzute eta zenbakiak eta abar. Egin dugu ikerketa teoriko bat iparraldean, eta nik uste dut alako ikerketa bat, lehen aipatzen ziren ugartearen eta iduri hori. Egin dugu ikerketa izan da, 2050 urtean, gure demografia beti oraingo hainean handitzen bada, eta beraz, 319.000 jende bizigira orain Ipar Euskal Herrian, iristen begira 451.000 pertsonarat, ez dugu helburu bezala zartzen hori, mainan da, grafika baten segimendua, ba, jende horiek erikatzeko gaur dugun jateko moduarekin beharko genituzke 244.000 hektarea, eta horitarik 411.000 iraultzen aldirinak, goldagarriak. Menuz kanbiatzen badugu, eta guk diogu menua kanbiatu beharra dugula, gaizki jaten baitugu hemen, koipe gehiagi, azukre gehiagi, aragi gehiago, menuz kanbiatzen badugu, eta menu on bat proposatzen dugu, adare, 2050-erako, ba, hektara gutiagorekin aski dugu, 144.000 hektaria, eta horitarik 75.000 goldagarriak. Eta gure errealitatea zer da? Baritugu Ipar Euskal Herrian 179.000 hektarea, horitarik 27.000 bakarrik goldagarriak, eta 179.000 hektarea horitan, 71.000 pasadira mendiko hektareak, erran nahi da, sekuran goldatuko ez diren eta hektareak. Orduan, ekuazionea zer da, teorikoa izanik ere. Nahi badugu lurralde bateko jendartea elikatu, sanoki eta abar, beharko dira, beste gure kasuan argi dago, beste lurraldeek ilan mintzatu, nola egiten ditugu egozak elkarrekin. Eta noski, ez dugu pentsatzen Bizkaia eta Gipuzko batean baden aski lur guri partekatzeko. Guk orain bariatzen egin ditugun lurrak dira, Brasilekoak, Argentinakoak, mundu guzikoak. Eta zuet berrien lasai, baina pentsatzen dugu Araba eta Nafarro batean, Euskaldunak izanez, posibilitea ikela hor zerbait egitea. Amaitzeko horretin diate, bukatu dut.